Soldadua naiz gonarekin, borrokan botoaren gatik. Gizon bat maite dezaket baina, talde moduan pixkat ergelak dira. Thanks, Andrea! Apurtu atzoko kateak, denak batera eta aurrera. Ta gero gure alabek esango dute ahots batez. Gora, sufragista izpan. Thanks, Andrea, benetan dietzut ez zaitu dela zamindu nahi, baina... Kensington ta Billisgaten garrasi bakarra, alde guztietan da entzuten gora emakumea. Berdintasuna nahi dugu jantzkeran ere bai, hiltzen bagara ere bizirik da borroka. Jada ez gara zerbitzariak, eskubideak nahi ditugu orain, beldur barik! Thanks, Andrea, mesedez esan ez dezaket zerbait! Apurtu atzoko kateak, Thanks, Andrea! denak batera eta aurrera, ta gero gure alabek esango dute ahots batez. Gora, Thanks, Andrea! gora, Thanks, Andrea! gora. Thanks, Andrea!